Txipri, eskutan liburu uska bat duzu edo liburua zer duzu hori? Nire azken umea, Eskual Elizaren historio laburra da, egun bat horri alde, irakortu dutenek diote interesgarria dela eta gauza asko ikasi dutela. Eman ditut adibide batzu. Aukituko duzue, Elexabeitiako Elizaren argazki zahar bat 19. mendekoa, pentsatzen dut inok ez dakiela, zurez edo egurrez egin azken Eliza dela, gelditzen den azken Eliza dela eskolegian beste asko izan direlarik olakoak. Beste bat dut, Calle de la Mezquita. Mezquita bat dira urai, araba eta ez dakit beltsantzat eta eskolegian. Hina hau, Mezquita hau da, aitzineko eskualdun Mahometaren Mezquita, ablitazen, izena handago bete, mendeak pasatu eta. Beste bat horreino, Faidon, Trebiñon bat dira arpeak, behunta zonbeit, aitzinean fraileak eta biziziren orta, bat bada, ermita dena, eta hama da, bataioari bat bizikotuen garaietakoa. Umeak urean txartuz bataiatzen ziren. Ta, ponteari berberbera balduzue, kasi iaia, Bordelen eoz hirian, hantzen aitzinean gure Baionako lehen atxobispoa. Han balduzue behaz, bat, ponteari berbera, eta ez dut besterik ezagutzen horakorik hori biak ez bada. Aitzineko eskolegiaren bi puntetan. Hori ere interesanta da, besteak beste. Gustura egitu zira, liburua egin, gustura. Aba, matut bizpahiru urte, ni horreke gauza asko ikasi dut, izan iz, bilatzen ez bakaik beste historio liburuetan, mainan dokumentuetan, eta gauza asko ikasi dut banik ere, ez nazkienak, alainan.